nola sentitzen zara? Arraro. Bidaia bat da, Mikel. Bada. Bidaia bat besterik ez. Bidaia zaila. Ederra. Zingarria. Kezkagarria. Omen alde bada. Bai, eta zigin behar dugu. Mila dena ez. New York, 1985. 29ko burtsaren krakaren ondorengo krisiak miseria gorrian utzi du langileria. Harrigarria bada ere, 80 urte beranduago, Clifford Odetsen eskertiararen zain obran kontatzen diren historio asko, ezagunak egiten zaizkigu tamalez. Garai historiko hartara bidaia batekin nahi izan dugu, funtzio honen bitartez. Bidaia zaila izan da, baino ederra. Gutxi batzuen diru gozen neurri gabearen erruz, sufritzen duten eta sufritu izan duten horiei, omenaldia. Beraientzat gure bertsio. Asko, ikusi gabe naukan hau bezalako bulegorik. Ona pelikuletan matarik. Bai, nik askotan pentsatu dut. Dekoratzaileek Hollywoodek hartzen dituztela beren ideia. Paregabea da gure herrialdea, zentzu horretan. Hollywooden influenzia. Xagoian, kosmetikoak, oskailuak, etxekoan den kontsumitzaileek ikusten dutenean. Aktore ospetsuak erabiltzen dituztela, fabrikak... Uste dut ez dela erreza Fayet jauna. Arrazoi dugu, hori garai batean zen. Gaur egun, merkatua gainezka egin du, eta zementuzko pareta bat aurkitu du parez pare. Home dute astronomoik azkari hori, eta komertzioan erapena Martean zabaldutzea. Ez da txarrako izan. Eratzen duzu? Ez, ezkerrik asko. Edateko zabe. Ez dut alkoik edaten. Nik bai. Gustatzen zain nire langileek neogenzio kartzea. Jaioen nahi batez ere. Beltz eta Polonia hori berriz. Hore dute Moskotzea. Horrela ez dela, ezaten pentsatzen. Zerako ditu ditu? Hori ze galdetu behar nizu. Gustatzen zain egiten duzunana. Ezkerrik asko. Azkunde betean gauden enpresa gara. Eta zugazarako langileek ere hazi egin dute enpresarekin batera. Zergatik, Gure erakundean zintzotasunak zaria dauka. Ikusi dut Tomas gaur goizean. Ez, goiz osoan ez dela laborategitik pasatu. Atzo zanion, datoan atetik aurrera, hileko $20 gehiago, ordaintzeko zuen gana. Izuk zoriontsu egingo duzun gure familia. Baina imagina dezake. Hori zuzen dena Fayet jauna. Bai. Baina, bihartik aurrera, laborategira pasatuko. Tomatze bada. Horregatik ditu ditut. Zuzenean egingo dezu lana, Brennan doktorearen agindutela. Zer iruditzen. Primeran, oso kimikari garrantzitsua da. Hori zuzte dugu guztien bila. Horregatik, beraikinean egongo zaren denbora guztioetan, gau eta egon eraikinean. Geratzeko eskatu gabezu. Zer esan nahi duzu? Lo eta Jan ere bertan egitea? Bai, Moldatuko nintzateke. oso ondo. Gogo meditziko zara nena. Ezkerrik asko. Eta jakin dezakek zein izango den nire lan berria? Gaztito gabe. Pasa. Goiko agindua dira.
Ez daukat esan berrik noan dira etozen. Gazito gaik mota berri bat da. Gerra moderna da. Gerra? Ez zenekien beste gerra bat, hain gertu zegoenik ez da. Ez. Enuen ideiarik ere. Esan berrik ez dago. Sekretupeko informazioa zaina izan da. Gertzen dut. Mundu osua. Gura ere bada oraintxe. Fosforo batek, 28 horretan piztu dezake geroa. Eta famosa da, ez ulotan harrapatuko ez horixe. Zaten da azkenekoan 12 milioi zirela. Eta beste 20 zauritu edo desagertu. Horrek gaitu kezkaz. Enpresa handiak, gizakeren bizitzagatik zentimetral jarriko badira. Eritzak enpresa handirik egongo. Nahi eta biren kursu galden dituen azkenekoan. Arrazoion bateatik hiltzen. Gure emak ezetxe zaten du. Oraingoan ez duzugatik kezkatu behar izan. Emakume izatearen abantaiak. Gainera oso baliotsua zara, eta guardi. Ondo da. Bueno, mira, esan da, hitz egin Tomasekin, bai? Berak emango dizkizu instrukzioa. Nire nahi ezagutu behar zenuen. Inor baino beto ibiltzen zen bizikletan. Eskua gastatuta. Eta egia bertan. Arroparen bat eta netzizera. Egun jara. 9 segundo eta 8 dezemotan egiten zituen. No. Anaiak. Ileki nagusian dago. Gura ma egon zen bertan 26. Gauza hile markatu egiten gaitu. Zer modu dira esan duzu mire? Nahiko ondo. Aztean behin, txosten bat egin beharko dira. Ze txosten mota. Egun bat hitz. Baina doktorean, aurrera bauza buruz. Ez duzu uste bera bi eskatzea hori izango dela. Baina zuen ez lastana. Baita. Jakin nahiko nuke, ea ze aurrera pauzoa ematen dituen bere lanean. Eta txostenak konfidentzialak izango dira. Gubion hartzeko zaba. Dako? Zelatatu egin beharko dudala esan behar duzu. Hoxe behar. Nik ezin dut hori egin. Ian, $20 iguela dago jokoan. Hogei izan duzu horretzen. Orain horretan. Nik ez dut balio gauza egitarako. Bego gai. Gauerak hartzen ez bioitzak faiet, jauna. Oso itxuze erabiltzen egizea, Lana ere alakuzea da. Eman buelta batzuk mila. Sekulako aukera dituzu hemen. Ez. Eta zerbait egingo zenuke zure alberri iragazik. Estatu batzuk zigotatuta izango genituzke. Babeterako ama on batzuk. Japonian madarikatu horiek erasotzen gaituzten erako. Ez dituzu egun kariak irakotzen egiteak. Binetak bakarrik. Informatua egongo bat zina, jakingo zenuke, egia esaten nahi nahi zena. Bueno, ez duzu entxera baki behar. Pentsatu amaiketako gara, Ez. erabaki duzu. Tamaino da. Konturatzen zara, zondori guztango dituen zure jokan dira, ezta? Zerrateko erabatuko dut. Eta nire postua. Zuk ezin duzu ulertu. Nahiago dut atarteak garbitzen hastea. Hori, etoekin jentakoa. Eta espiatzea. Eta gaz, itogarriak fabrikatzea. Ipar Amerikarrentzako lana da hori. Zera erabaki. Erabatu. Gogotori gara. Ez. Gorrotuz.
Ni naiz zibilizatu horietako afaiteti hona. Niri tripetatik ateratzen zait amorrua. Eta amorru handiarekin noa. Zu, eta zure tipoko jengiajeari. Ortea ira txistu egiteko besteko amorruarekin. Zerbait egin beharko dinat bizitza honetan. Ez dinat erretzen, ez dinat edaten, eta zidek gartzaldira eraman nahi bana hau. Eskubidea zeupen ez joateko. Aite minuta egongo bai, zeunan horrela hitz egin. Nire hobe beharrez, harina. Ez adien txintxoa izan. Ama hoian zagon, gaixo, dakabatu egingo duen disgustuarekin. Ez din nahi zidetxean ibiltzea, eta zuek biok parke nagusian geratzea ere ez. Nahi dudanean geratuko naun berarekin. Harrapatzen da hau, ezperak entzun beharko dizkida. Eta zire ezperak ez bai. Zergaiti zaudete dago bere kontra. Hamaika aldiz esan din amak. Kontua ez da bera. Kontua da ez duela semeikorik. Bazakinagu mutil serioa dela eta biztia eman dezuela igatik. Baina horrela, ez da jatekorik lortzeko. Auxiliariek ondo irabazten zuten garai baten. Baina gaur egun 5 edo 6 dolar irabazten diten astean. Familia bat osatu nahi duen horrekin? Azkenean, jabete batzuk barru, ona etorri barko duzue bizitzea. Eta ni, bi familia mantendu beharko ditinat bakarra beharrean. Baina hori baino lehenago nahiago dinat... Gure guztiak ez din importa, ulertzen. Ulertzen dira. Ume moko bat aiz eta ez da zer nahi dut. Egon santu guztia pasatzen dira mostrado behartan. Berarekin pentsatzen egoten nahi. Oguruke amarekin pentsatzea. Zain hau berarekin arduratzen. Ez dinat afaria egin, erropa garbitu eta plantxatzen. Eta ez esan isiltzeko. Nik ere katzen dut dira dolar batzuk etxera. Zaldun ulertzen zerbait nahi dudala bizitza honetan. Tilagun bat, maitasuna, umeak. Bizitzak eman alduen guztia eduki dut. Bi erduratu amarekin eta kitxo. Eta kontuz zer egiten dunan. Eta ez balinak obeditzen? Orduan jakingo du nor naizen. Hori ez du nezpagati hitz egiteko modua. Ba hola zitzen gozien atire laguntxoari ere. Eta obeditzen zudunagoa izatea. Ezer ditxutu. Bire hobe beharrez ari gaitu. Ez da eskontzeko momentu egokia. Aurrerago igual. Bai. Baina aurrerago igual hori. Sekula ez duen beste biritzako. Zergaitik ez dinagoamo ospitale bat gari dago. Bertan lasa hirko du. Egun santu guztia landare bat bezala pasabearean. Jakina. Baina dirua behar horretarako eta guk ez dinago. Dirua. Etzan gai aldatu. Hori zedun gai bat. Hore nahikoa da! Ez du berriz mutil hori berriz ikusiko! Oraindik gogoratzen nau. Hire txikitako kiribilekin. Bizkarretik bera erortzen. Eta begir, nola, zanora. Berarekin hitz egingo dinaten da. Nort. Gaur gauean etortzeko eskatu nion eta hitz egingo dinaten. Bai, baina ez da dibigunen za. Gaur egun gogorra izan beharra zago. Azoka bat bezen gogor jarri edo. Amore. Kulturatu dut nahi. Atera zutatik amarintza jarri dudan zalda mesedez.
Putz gaitzan bakarrik. Kaixo, Jure. Kaixo, Lastana. Nekatua dirudizu. Keba, ez dut denborarik izan bizarra moztu, horixe da guztia. Aktiraz? Jarri zure aurkia tximini. Eta nikan baitxoa joko dut, uiskia eta soda ekarri ezagutu. Zineman bezala. Hau pelikula bat balitz, nik arrosa erramu handi bat ekarriko duk. Zenbat arrosa. 50 edo 60 bat zera. Zurtoi luzeko. Alakoak, handi handi. Zago alako. Lastana, Parisetik ekarri zenuen soineko hau, zora agarria da. Bai, Persi. Denboraldi honetan modan daude beluxizko gona. Madame Lafargek esan dit gaur. Maria erregina berak horrelako bat erosi zuela, bere ardeora. Ez zidazu esan. Balkanetako printzesa guztiek erabiltzen dituzte, mota honetako zen. Ez mugitu. Nekatua dirudizu, Florence. Eba, ez dut izan denborari bizarra mozteko horixe da beste. Kezkatuta zaude, zure amarekin. Ez. Zerekin zaude, kezkatuta horrean. Gerra anglo frantzesak. Zerekin zaude kezkatuta. Gurearekin nago kezkatuta zen. Gauetan den kezkatzen. Gaurria istripua izan dut kamioi batekin. Ikusi egin behar zenuen ze eskandalu sortu du. Gidatzen ninduan eta ez dut kalea ikusi. Ni ere gurean pentsatzen ninduan. Ez duzu esan behar, badaki zer pentsatzen duzu. Txaren urrengoa naiz etxe honetan. Niretzat ez. Ez, baina badakit zen nintzen, eta badakit zergatik. Ez die kontuan hartzen. 3 urte daramatzago elkarrekin. 3 urte denbora asko da. Nire anaia San Marinan erroldatu da gaur goizean. Egunero jateko modu bat da. Kubara bidaliko dute rumba dantzatzera. Tatutik ere ez daki, saskibaroian jolasten, besterik ez. Zuketzazu hori egin izan. Ez kezkatu. Nien nahi ziles egiten duten horietakoa. Baina, nazkatuta nakabizitzak bihotza, errekara botako bain nintzen. Aldetu beharrik ere ez daukaz zertara bintzun buruen. Ni ere gauza berean pentsatzen ari nahi zeta. Hori zer da, baietz edo ezetz. Ez dago erdibiderik. Erantzuna, ezezkoa da. Broadwaytik begiratzen digun kartela pitzu batean balego ezara. Emeak izan nahi genituen. Bai. Baina bizitza hau ezago gun bezala gogidaren izaten dira. Zurekin nagoenean, trumoien antzeko zerbait sentitzen du bularraldekin. Elkarrekin joako baginagian parez pare begiratuko nioke munduari, eta txistua bota begi batera, gizon batek egiten duen bezala. Kakazarra, zaila da gizona izatea mundu honetan. Bakarrik utzi nahi gaitu orgoiko zerbaitek. Iunpean, arrastaka. Harrapatu nahi gaituzte. Bai, aberatxek zapaldu egin nahi gaituzte. Iraindu egiten gaituzte. Eta ez digute argitzen zer gertatzen den gurekin. Zergatik ez dugun dirurik. Boterea eta baliabideak dituzte seguru sentitzeko. Eta zaindu egiten dituzte. Badakite, hauxe eman ezkero. Hauxe besterik ez. Ozeano bat bezala botako garela beraien gainera. Eta bueltarik gabeko infernura bidaliko ditugula. Ez
Pentsa erotzen ari naizen, Dolores. Badakit, ezetz. Ez dut hitzik aurkitzen sentitzen dudana esateko. Lehen mailako ikasketak ere nituen bukatu. Badakit. Animaliek bezala lan egin genuen, nire anaia san unibertsitatera bidaltzeko. Eta begira zer egin duen. Marinan erroldatu. Txorimal hori ez dago hartzen behar ez diren kartak tokatzen zaizkigula beti. Aberatxek banatzen dituztela kartak. Eta beraientzako gordetzen dituztela bateko hipokerra. Gero guri 10 pare bat edo eman, eta jokoa daukagula sinestarazten digute. Eta horrela galtzen dira pustuan, bata bestearen atzetik. Karta guztiak beraiek dituztelako. Eta gero esaten dizute. Zergaitik ez duzu sekula irabazten, oso karta onak dituzu eta. Eta nire anaia bezalako mutikoek sinetxe egiten dira. Pitoik ere ez dakitelako. Kasketa asko baina ez dute zer ulertzen. Baina hori ez da okerrena ez. Orain etortzen zaizu gobernuko funtzionario bat eta esaten dizu. Entzun mutiko, ez duke zertarako balio. Hementxe daukak ire bizitzako aukera. Mundu guztia jakingo dik nora izen. Bai jauna, esaten dio. Igo adi barku horretara. Eta borrokatu mundua aukakazten duten sasikume horien kontra. Japoniarrak, turkoak, greziarrak. Hartu fusilio. Eta akatu hitzak eroi batek egiten duen bezala. Benetako ipar amerikar batek egiten duen bezala. Eta puntatzen ari zaren, tipo hori. Zu bezalako beste koitauda. Bere herrian ni edo esan bezalako tipo bat. Zuk bezala ume bat izan. Ondartzaren batera eguzkia hartzera joan nidu. Eta behar ez denaria, puntatzen erakutsiko diote esan. Saskibaloi jokalari inusente hori. Kapillo bat jarri zaitez taria. Zuketan nik ez dugu, egon gelarik izan, bakarka esertzeko. Parkea ez dago gaixi. Eta neguan, atartea. Posten ez ezkondu ez garelako. Horrela ez dugu sekula jakingo zer galdu denuen. Ni zurekin doa. Ja dezagun gelaren bat non baita. Ez, arrazoi dute. Zin badugu, elkarrekin aurrera pauso gehiago eman home banatzea. Ez zaite inporta zurekin joatea, zin egiten dizut. Urte bat edo, Ibarro, ez duzu gauza bera esango. Madarikatu egingo duzu eguna. Ezagutzen ditut horrelako kasuak. Jainkoak. Egia da horrelako kasuak ezagutzen ditu da. Asko. Triste gaude laztana. 1995ko atxekabea dauka. Eta maite zaitu dalako hitz egiten dizut horrela. Maitez bazin dut bosta asolako litzaidaken dena. Batera finko dugula, ikusiko duzu. Eta besteak, zure familiak zure $5 behar ditu. Eta nire familiak, Entzaitu. hori da uste duzuna, Flores. Betzapetutako kanario txiki bat zera. Ezi da zu burlarik ere. Ez zu burlari egiten, beza. Nikaz barra egiten andizara. Hitz ematen dizut ezetz. Sekula erakutsi nola imitatzen dudan jati duen. Ez du gustatu. Ez.
bainok ez zaudete espaitzeit ez da barre egiteko gogorik ere geratzen. Ikusteko bibegi daukan edozeinek badaki. Begira egun gintzako greba. Zer gertatu zen? Otxoak bezala atera ziren eta bildotxak bezala itzuli. Eta begira San Franciscoko emaitza. Gozea eta utxitako buruak. Altzaireko langileek ere ateratzen nahi zuten, baina iritzi aldatu dute dagoeneko. Garai honetako tendentzia da. Moda bat. Baina orain guk langileok babesten gaituen gizon bat dago. Herrialde honetako gizonik garrantzitsuena da eta gutaz kezkatzen da. Etxe zuriko gizona zari naiz. Bera da! Grebarik ez egiteko arrazoia. Gau eta egun egiten du lan gizona. Norentzat! Zuretzat! Eta hortxe dituzu gertakariak froga moduan. Garen garaian egonez gero esango aluke mutilak, ez gaitezen grebara joan. Jakina ez ez. Baina orain gauzak desberdinak dira. Zuek ere irakurtzen dituzu egunkariak eta badakizue. Horregatik nago grebaren aurka. Babesten gaituen gizona babestu egin behar dugulako. Herrialde oso daki egin behar den gauza. Babestu ari da! Ea, altxada dila eta eman dezala aurpegia gorri nazkagarri horrek. Koldar zikina! Gorri guztiak koldar batzuk dira. Nik dagoeneko botaldian tekia Euskal Hori sindikatu honetan. Baina ze arrai egin behar dute haiek zuen gandik. Kalera aterarazi eta iztiloak hasten diren momentuan, ies egingo dute! Eman lotxagabe hauei aukera bakar bat! Eta Rusian egiten duten bezala putetxetara eramango dituzte zuen emazte eta arrebak! Zuen etxeak zuntxikuko dituzte! Txantxetan ari nahi izan uste duzue? Irakurri egunkariak! Irakurri egunkariak eta ikusiko duzue! Bueno, entzun, ezin gara egun guztian hemen egon. Azaldu dizuet egoera. Orain mutilak zoazte etxera, Baskari beroa zain izango duzu eta. Bai, zuk igual, bai! Ea, gorkori! Xer zaitez! Eta non dago zertiarra? Hori jakitea nahiko lukerik ere. Non dago zuen lagun hori? Zuek aukeratu zenuten presidente. Eta non arraio sartu da, Ezkertiarra entzun nahi dugu! Ezkertiarra! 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 Baina zer uste duzue dela hau, zirko bat! Ona hemen komitea, zuek aukeratu zenutena, eta ezertarako balio zuen, pardo puska. Nik ez daukat erruan, eskertia hori beste nonbaitera joan baldin bada. Ez, utzi oso hitz egiten. Entzun diezaiogun zer esan nahi diguten gorri hauek. Gualdarrak. Mutilak, ondotxo ezagutzen hau zuen. Nien naiz gorri bat, eta ez dut onartzen inork horrela deitzea. Badakizu ezer garen gu? Gizon ubeldua. Hainbeste ostiko eta kolpe eman dizkigute, gorput oso ubeldun asko gaitu. Baina argi dago hemen, idazkariak bezala pentsatzen ez duten guztiak, gorri batzuk direla, sindikatuko buruzagietan. Eta zer erdokeria da, etxean Baskari beroa zain dugula esate hori. Jakin nahiko nuke, zuetako zenbatek espero duten Baskari beroa etxera iristea. Altxa dezala eskua, urrengo tordua erabat ziurtatu da duenak. Nire atzean eserita dagoen norbaitek, biak altxatu halko lituzke. Baina hemen aurrean inorkez. Eta horregatik egin behar dugu greba. Soldata bat irabazteko jateko alor dezagun. Eta non dago ezkertiarra? Egia esaten badizuet ez dakit. Baina seguru nago ez duela inora aldegin. Gizon hori inor baina ausartagoa da. Tripuren bat izango zuen agian ez dakit, itzuliko da. Baina ez zaiteztek ikildu gorrien histori horiekin. Soldata baten alde borrokatzeak beldurrik ematen espadizu ebintzen. Erabaki beharra daukagu. Nire emazteak pasadan astean behartu ninduen horretara.
Argi dago grebara joan behar garela. Taxian 8 edo 10 ordu lan egin eta gauean etxera iristen garenean, gure emaztek esaten digute. Jainko maitea, jo. 80 zentabo ez dira ezer. Lentejas pisura ere ezin dira erosi diru horrek. Konpainiaren ari zara lanean, esaten. Ez zara ari ni edo zure familiaren lanean, jo. Esaten. Ara, jo. Ez pasara azten zerbaitetan, daude altzareak. Zeraman egin dituzte. Ez genuen hileko kreditu ordain. Noiz. 3etan. Baina ezin dute horiek. Ezin dutela, eraman dituzte. Kabroi zikinak, ordainduta genituen 3 laurdenak. Langilea kontratua berriz irakurtzeko esan dit. Kontratu faltsuren bat sinatuko genuen. Ez, Joe. Kontratu legala da, eta zer horrek sinatu zen. Zaitez horrelakoa izan, ez? Zilerdokerio jezinderako dugu. Kartxapini dirutza ordainduko diote hori dute. Baina zuri ez. Zer etxe mota da. Txere, zurtzeko goak entezen, benetan. Eta noren erdua da. Zer? Berriz hasi galdu. Zer nahi duzu, libore iguruz itzalitzea? Plasteko bat eman noizu! Ez, estirazun man. Jakina ez etzen du. Baina nire honetik ateratzen oso batzuet. Hala, barrez lertuko. Nire errespetu zitzen. Egin dezaket gara itxarra badia. Zer arraio nahi duzu egiten? Errekan asalto egitea! Eta zua jurik egin. Oraintxe horatu ditut umeak aparirik ez dagoela konturatu ez daitezen. Eta Emiliri berokia konpontzen ez diot, bihar ezin dutu eskolara joan. Utzio zubentzan lor dut. Bihotza, arratzalde osoa pasatu dut lanean. Baina 5 ordutan ez da bidaiarik iko. Krisian gaude. Kontau jozu hori dendarien. Txoi, aztuta neukan, dirua ekarri dut. Erdimo eskortuta zegoen emakume batek nahaztuta 25 zentago eman dizkit propina modura. Entzun didazu, barde xente irabazi, diru asko da pago. Bai, zenbat. Utzi zenbat, karesne bat hartu dut kafetegi batean. $1 bat eta lap. Ja. Bihar beteko da lokailuaren bigarren hilabete. Zidazu horrela begiratu eta. Enabe zuri begira. Zugan barrena begiratzen. Dena zoragarria izango zera pentsatzea ere. Txiki bat errekalboan. Arrozeak udaberrian. Altzaile kompletoa zen. Eta askoz gehiago aguantatuko dudala uste baduzu. Guztiz erotuta zuen. Bilatuko nuke beste lanen bat izan ez. Baina ez dago lanik. Ez dakizu hori. Dakidan bakarra da ondoa jo dugula. Eta zer egin dezaket? Zein altxeko gizona. Zu etoni. Hori ez da erantzun bat. Zeratik ez didazu laguntza. Jainkoa, ez didazu lagundu ere. Kafenez iztrima baino ez dut hartu egun guztia. Ni ere gozen ez, eta. Lanean eskuak hau txiko... Orain ez! Ez atzer nahi duzun egitea! Ni ere ez hau goitua! Ez ni ere, jodan! Gustura izango nituzke berriz ere 10 urte. Hurrengo minutuan gertatuko denaz ez kezkatzeko. Bai, baina ez dituzu 10 urte. Eta hurrengo minutuan pentsatu behar duzu. Eta bi alaba txiki dituzu lotan ondoko gelan. Eta jatekoa behar dute. Eta erropa da zapata. Eta gainontzekoa, zer ezanik ez. 5 urte daramatan gauero ez da nire daupadak entzute. Garren jo berrizu zerbait. Zaik ez horren. Zergatik ez zareteleko agatik ekartzen. Zergatik ez duazte grebara igoera bat eskatzeko. Gogoan dut, jaitak egin zuela bat gerra garainan.
Eta lortu zuten. Zara muertzen, zorgin zahar batean bihurtzen ari naizela. Horrek ez dute zertarako badio. Hori nork esan dizu. Eta gainera horrek esan nahi du, irauten den bitartean ez duzula xenta horik ikusten. Eta gero bukatzen denean, konpainiak ez dizulanik eman nahi. Ondo da, nemagularen gabe berantzen. Zer galduko zuen. Bueno, horrein, $6 ateratzen ditugu azteko. Bai, alokairu. Bada zerbait, no? Ez da, ez zer. Esplotatzen jarraituko zaituztete. Eta konturatu baino lehenago, $3 edo $4 irabaziko dituzue astean. Eta, astean $3 irabazten dituzunean ere, izango dira. Ez zer baino gehiago da. Taxe gehiagi daude kalean, hoxe da gertatzen den. Inusentean egin kezkatuko da konpainia horta. Zara konturatu, kasiek dirurik emango ez balute. Garaje batean zartuko zituztela. Edo zer uste dut. Jon Micheli alokairu ordaintzeko dagoela enpresa martxan. Zuk ez dakizu ezer negozio duzi. Ez, baina beste gauza batzuk ederki asko ulertzen ditu. Eta zure patroia zuek denok esplotatzen ez. Zuko guztia ateratzen dizuen minutu. Eta ez zuek bakarrik. Baita zuen emazte eta semea da gari. Ahuk eta mengelaziko diren semea da. Zara guartzen, umeek etinga beharra baten dutela katzarroren. Amuak ematen dute. Betik ez du bere bizi guztian komen hori ikusi. Aurrekoan fruta dendara eraman duen. Komelo kaxa bat seinalatu galdetu zuten. Ama, eta hori zer da? Eiko arren jo, ez duzu lerten mundua berotzeko izan behar du eta. Esnatu egingo dituzu. Eta egin porta horrela zu ere esnatuko da zitu. Zidazu garrasirik egin. Gizon bakar batek ezin du egin ere bat. Baina nork esan du gizon bakar bat. Zientoka zaudete sindikatun askagarri horretan. Eta horrela hitz egin sindikatuari buruz. Ez. Eta zer egin duzu. Girekoak kobratu eta bizkarreko batzuk. Lanak egiten ari dira. Bai? Zer plan? Aki, gure ez digute zer esan. Bizarroa. Gizon gaizto horiek ez diote kontatu nahi jo bizarroa. Zer plan dituzten sindikatu. Zer dago. Boiezko konpainia bat. Ederki dakizu pistolariak direla. Eta zuzen nahi daudenek 5 txanponetatik 4 tiro sartzen dizkizute. Zergatik aportatu duzue hori. Zergatik? Nauzu bizitik ikusi nahi? Uste dut ez jo. Ez pasara gai ezer egiteko gure gora konpontzeko. Orduan ez zaitik porta zer gertatzen zaizu. Ez durit eta borrokatu nahi ez duten koldar guzti horiek. Kabatu eta txikitu ditzaten. Baina gauza Ez dozku hori. Nien haute akabatuko ez du. Nik beste plan batu ditut. Nola zoaz? Zaitzen porta. Zerbait duzu eskuartean, ezta? Begira ez du. Espaldi du daude utzi. Zaidazu. Zateko zer. Nola zoazen? Gogoratzen izan nuen nobio hura. Zein. Bat jaso. Oraindik ere nire argazkia dara merroa. Eta ondo irabazten. Zer diozu? Zaten ari naizera baino kerragoak entzun ditut. Ikusi duzu bat eskondo ginenetik? Balite. Susmo txikiena banu. Ezin du izan. Ez, uste baduzu ez dudala egingo. Ez duzu zure motorra bainarata duko. Beldurtu egin nahi nauzu. Dagoeneko ez gaude duela 8 urte bezala dio. Zer esan nahi duzu? Utzi egingo nauzula? Eta umeak ere bai? Zu beldur izpirik gabe utziko zinduzu. Ez. Ba. Bueno. Orduan ez tokan dorenga molestu. Ez. Ez. Azpitzu gen azkagarri hori ez! Eta alde tekniko lantxe bertan! Zartu zure gauza portza batean eta zoaz! Kalean aurkiten duzu nahi mostatu da.
Eta nik kalean bizkarra usten nuen bitartean, utazen hori goizera olatu hori eta zurekin Zale bat lagutan. bezala ari zara arrastaka. Zu bai eramango zaitu bada arrastaka. Beldur izpirik ere ez didazu ematen. Horretara garitu nahi zanean lehertu arte. Galdeu jozu hori zuren agua. Ari bost, guri gertatzen zaiguna. Ba hori xeradik esaten dizuten. Ez aldatu gaia! Na hori da gai bakarra, jo. Zure nagustia da gai bakarra. Nik ez dut bizi guztian ikusi, baina berak hartu dizkitidei hauek burua. Eta bera da zure semea da tipus esantematiko izeneko. Gaixotasun arraro hori inokulatu dira. Berak utzi zaitu porro dira. Eta beragatik bete zen kopeta ximurrez, jo. Hori da gai bakarra. Minutuz minutu hori da gai bakarra. Berak eramaten hau bat jazen bezoita. Noiz demonte konturatuko zen. Nire uste duzu bezain edoa. Eta zu gorri bat bezala hitz egiten ari zen. Ez dakiz zer esan nahi dut gorriak. Baina gizton batek kolpe batez lurrera bota. Eta zutitzean bota zaitu edo niuk kabila musukatzean. Bai, zizare bat baino kerama. Nire gizon bakarra ere ezin dut. Izaten gizon bakar bat gau. Nik esaten dut egun, milioi bat gizon. Baina hasi bengo zindikatu horretan. Elkartutxo perguztio, garbitu pistolari hori ezakarra balia bezala. Etxa zaitezten gizonak bezala. Eta egin borroka zure maztetan emakumeen arraioa. Azkatuta dago esklabutzarekin eta lojameko gagoki. Arrazoi duzu. Arrazoi osoa duzu. Noski deukada. Harri puntakoak zapatetan. Begiratu ondo non ematen duzuen uste. Eta, 194 kalera noa. Kostelo eskertiaren bila. Bera... Izu, zer gertatzen da bat hori? Ia zoaz. Hauxe ari da gertatzen gutako askoren etxean. Deno dakigu. Grebara atera behar gara. Ez, nik eman dut nire iritzia dagoeneko. Irabazi egin zen idaten bozetan. Zer hori dagokizu Benjamin doktorearekin hitz egitea. Zeu zara eta arduradun nagusia! Nor da? Hitz egin dezaket zurekin minutu batez mesedez. Aurrera, Benjamin doktorea. Garrantzitsua da. Barkatu molestatu bazaitut, baina litz jarri duten nire postuan. Luis Andreari ebakuntza egiten ari zaio, sterektomia. Eta hori nire kasua da. Neronek eraman dute ebakuntza gelaraino. Ez zait importa norbait ekor bezkatzea. Baina litz inkompetente bat da. Ez zioten utzi behar. Litz senatariaren hilo bat. Bai, inkompetente bat da. Barkatu. Uste duen interesatuko zitzaizula. Eta interesatzen zait egia esan. Baina ezaztu gaixo horrek ez duela segururik. Jakina? Beste aletxoten olakorik onartuko? Hitzeko arriskoa dauka. Noski. Badakizu ze serioa den kasu hau. Bueno, begiratu estalera. Ez dizu ezartarako balioko ernegatzea. Gogoratu medikuek ez dutela ospitalea zuzentzen. Bera da senatariaren hilo bat berak egingo du ebakuntza. Lortxagaria da. Jainkoa, ez uste duzu nik dudala horren errua? Badakit. Sentitzen dut. Ea, momentutxo bat. Eser zaitu. Barkatu. Ezin gaiz eseri. Geratu zutik orduan. Ulerna zazu barnez, doktorea. Ez dit molestatzen ezkineko momentu ordezkatzea. Baina klase bazterkeriak asuna barmen bat da. Emakume pobre bat izatea gatik. Zaindu zure hitzak.
Klase diferentzien kontu hori ez da hemen eramaten. Zuek, gazte argitxuok energia asko daukazue, baina lerdo batzuk zarete. Diskrezioa, ezagun egiten zaizu hitza. Extremistegia naiz? Halaxe da, hain justu. Eta baliteke horregatik noizbait bururi gabe gelditzean, Alemanian bezala. Bururik gabe, dolarik gabe. Esan dizue orduan? Esan zer? Hirugarren dela itxiko dutela datorren hilean. Ez daukat gogorarazi beharrik ospitale hau ez dela bere kabuz mantentzen. Iaz arte, ogintzako elkarte batek aurre egiten ziren defizitei. Asmatu gainontzekoa. Komisioaren azkeneko bileran pasaren aste artean, gure adiskide doktoreak konturatu ziren, ezin ziotela aurre egin azken 3 hilabeteko defizitari. $1.000 aurrerako. Eta ospitale honek aurrera jarraitu nahi badu, egin daitekeen honena. Doako arreta eskatzen duen, da ez tekela bat iztea da. Hori esaten dute. Baina hori ez da den, ez da? Eta langile kopurua gutxitu behar da. Jolotxa. Eta horrek eragiten dit? Tamalez bai. Baina, ni funtsezkoa naiz hemen? Ez dut esan nahi besteak behi horrean naizen nik. Honena zara, badaki. Beti pentsaten nuen ez putikaziko zirela mosketak egiten. Eta horrela izaten da normalean. Eta kasunetan? Zaitasuna. Adibidez? Gustoko zaitut, Benjamin, lotxagarria da. Etzazu nahi aldatu mesedez. Zer gertatzen da? Gaixotasun zahar bati buruz ari gara. Noizbehinkakoa. Kantzerigenoa. Eta antitoxina aurkitu behar dio. Konturatzen naiz bai. Zertaz konturatu zara. Nik izan duen gaixotasunaren. Harvard unibertsitatean. Zukantzinatasuna daukazu hemen, Benjamin. Bai. Baina judua naiz. Hemen, eta bere bizitzako beste hainbat momentutan bezala, nire pertsonaiak diskriminazioaren horskada hotz eta zorotza sentituko du. Baztertua sentitzen da, jazartua, judua delako. Historikoki beraiek, juduek, beti jasan dute bazterkeria. Baina beraiek bakarrik. Ehundaka izendapen erabiltzen ditugu denbora guztian, kategoriak jarri eta batak bestea zapaltzeko. Horrela babestuago egongo garelakoan, edo taldo bereziago baten parte sentitzeko. Neure buruari galdentzen diot zer pentsatuko luken Isaac Benjamin doktoreak denboran salto egin, eta uneze atzonetan juduek Palestinaren aurka egiten dituzten basakeriak ikusiko balitu. Baina ezin dute paitu. Nire pertsonaia defendatu behar dut. Bizitzak zapaldu ordez. Bizitzak salbatzea erabaki duen pertsonaia hori. Atsekabea, impotentzia, itxaropena eman behar dizkiot. Nireak ere badire sentimentuak, zuena, zapalduena. Mikrobioak. Presioa egon dagoetik. Ez pentsaken eri eta biok defendatu etzintugunik. Eta diskriminazioak jarraitu egiten dut. Naiz eta kontxelua juda beratxez beteta egon. Hala da. Badirudi ez dagoela ezberdintasunik judua berats eta kristaua beratsen artean. Patroi berekoak dira. Brazoek ematen ditatepena. Sakrifizio handia egin zuten niona egizteko. Bazar bat zeukaten, txikia.
zen. Azken krisiarekin mundua jo arte. Gure eta kalean da bilgor batak saltzen. Zahul, Espino Benjamin. Bizitza guztia Espinoza erakurtzen pasatu duen gizona. Medikuek ez dute aurrialde honetako medikuntza bideratzen. Ikasitako gizonek, adituek, ez dute ezer bideratzen hemen. Tranbietako gidariak izan ezik. Aldaketa asko ikusi ditut medikuntzan. Aurrera pauso handiak. Baina sekula ez dira izan aberatsei esker. Alderantziz, ez zaizkie gustatzen. Eta aberatsek agintzen dutenean, norberaren benetako nortasuna lurrazpian gelditzen da. Beraientzat egin zuten konstituzioa, bai lehen eta bai orain. Hemen barz. Ulertzen dut. Zure gaixo akabatu dute Benjamin. Oso ondo gazte. Oso ondo. Zoaz eta egizu. Zahartuta nago eta nekatuta dagoeneko. Zuk bizitza osoa daukazu aurretik. Eta lehenengo golpea ematen duzunean esan. Hau, bas doktoreagatik. Nik, alabai, barbitu aukiko zuan. Nik bota dizut nire diskursoa. Gauza batzuekin ditu egizeguru. Estremista horiek esaten dituzten gauza asko, norberak ez dituzten ezten gertatu arte. Zuk asko galdu duzu gau, baina irabazi ere bai. Bai, ahroz ditu dala egitea. Horrentxasi naiz benetan zerbaitetan zinezten. Ez, mundu hau kakautxa da esan eta listo. Ez, aldatu egin aldut. Zoragarria, hunkigarria. Lan egin aldut. Zergatik ez zoaz atzerdira. Herrialde batzuetan oraindik egintzazu. Ez, gure egin behar hemen dago. Lektor naiz. Ze etorkizun espero behar dugu? Ez dakit. Lanen bat bilatu beharko dut biziroteko. Eta ikas egingo dut. Eta lan egingo dut eta ikas egingo dut. Zapaldu itzazu. Bai horixe. Borrok egingo dut. Aurrera aterako gara. Beldurtu egin hauzu. Nondik zatoz? Merkatu jaroen zain egotetik. Niretzan deritze orduko etzek eratzen behar nuen ezer. Ogizopak egin beharko ditut berriz. Bakarrik. Irubi arragarezte zegoen. Eta gisajoa. Ogi aurarekin. Ez da 12 ordu lan egiten duen gizon batentzako alimentua. Hori ez da inorentzako alimentua. Zuretzako ere ez. Nahi duzu? Ez, eskerrik asko. Aldetu duzu eskatu nesuna? Bai. Fabrikan ez dira sartzen emakume gehiago. Eta geroz eta zailagoa izango da. Beste gizon langabezian egonda. Gainera zuk ikas egin zenuen. Ustaz. Berdin dio orain horrek. Lana behar dut. Edo zertan. Sentitzen dut. Nire izpatxoarentzat ere ez dut lanik aurkitu. Zin izan dut konbentzitu. Ja Florenzek badu lana dendan. Gutxira baitaren. Eta gainera. Gazte eskonduko da ez da.
Zenbat denbora dara mutilarekin. Utzi egin dute. Ez da eskontzetarako garaia. Ja, pena da. Maitegi eta ikusten dituen. Eta zer nahi duzu egitea? Garaia da. Ni ere nintzen eskondu. Mutilik ere ezin izan nuen arte. Etxean zain daude gauzak. Inaiz geratuko aizpagaiztoaren paperarekin ez dagokit. Barkatu. Ez nuen halakorik esan nahi. Ez nekien zugatik utzi dutela hermana. Ez da izan horregatik. Mutilak berak erabaki. Burua bere lekuan dago. Burua zergatik sentitzen zara erudin. Ba. Berak pauso eman baino lehen. Flores mehatxatu nuelako. Harremanarekin jarraitzea pentsatzen bazuen. Tartean sartuko nintzela esan nio. Ja, horrek ez du ezer aldatzen. Mutilak erabaki zuen. Ba. Dena aldatzen du. Florensek ez zidan ezer esan behar. Itxurak egitea zeukan. Nire erruz hautsiz dutela esanek. Eta horrela, bizitza guztia leporatuko ziren. Flores ez da horrelakoa. Florensa inkeru gara. Errebelde samarra batzuetan, baina inkeru gara. Batzuetan, saretzen dioten neure buruari, ea ni, noiz baina, olakoa izanen. Ea inoiz izan dudanai sentimendu noblerik, eta bizitzak lehortu dizkida. Edo alaxe jaio nintzen. Petral, gaiztota mekatz. Emma, zuet zara gaiztoa. Guraso papera egitea tokatu zaizu eta hori oso zaila da. Eta esaten badizu. Batzuetan, ama hildatin eskatzen dio dela jainkoari. Eta aitortzen badizu. Jelos kolgartzen naizela nire aizparen sorentasunarekin. Esan. Hori ez da gaiztoa izatera. Ez da erreza, arrizko bide batean zuzen ibiltzea. Itzazu zure burua zigortu. Ekoa zigortu zaitu bizitza, Emma. Fabrikara bueltatu behar. Eskerrik asko zure itzengatik. Barrua askatzeko behar garen. Seguro ez duzuela sandwicha nahi? Ukitu ere ez dut egin. Bota egin behar da oso. Momentu honetan, pertsonaiak, nire pertsonaiak lindak negar egiten du. Negar egiten du ez delako gai izan sandwitcha beraitarentzat gordetzeko. Azukrarik gabeko te urtzu bat hartuta atera da eta etxetik. Egoizta sentitzen da. Alabatza bat. Baina nik ez dut lortzen horregatik negar egitea. Ez dut lortzen errudun edo egoizta sentitzea.
pena ematen dit Lindak. Nire Lindak. Eta garaia hartako emakume guztia. Ikusezinak, inotilak baztertuak. Gizonak utzienez asanblada batean daude bilduta une honetan. Gauzak aldatzeko saiakera bat egiten. Zer geratzen zaie emakume. Amor ematea. Florenzek bezala. Emmak bezala. Lindak bera bezala. Onartzea, maitasunik gabe, bururik gabe, edo ilusiorik gabe biziko direla. Linda egunero saiatzen da lan bat bilatzen. Eta ez diru faltan dagoelako bakarrik. Dagoeneko ez dutelako jasaten, etzeko bakardadea. Burua bueltaka doka etengabe. Erotu egingo da. Egunero garbitzen dituen hauts motak baino txikiago sentitzen da. Garbitu eta garbitu aritzen da. Ia horrela, barruan daraman amorrua eta pistura baretzea lortzen duen. Eta horrela, nekatuta eta minberatuta iristen saiatzen da. Lozakon batean sartu eta bizitzan azkabarrani parentesi bat jartzeko. Lagundu bat zaiteke? Ez. Txoi, biratik iskan. Zue saltzara Williamen alaba. Zagutzen absut. Bai. Zure aitak nire senarrarekin egiten zuelan. Noiz behit ikusi zaitut berarekin. Inoiz ez dut ikusi bere alaba zain arro zegoen gizan. Bai. Gehiarri. Itzazu hori esan. Ez da errexan laborategiko laguntza jaun bat izatera iristea. Hain noski. Mundu guztiaren aurrean, zutaz jarduten zen. Indio jarro esela pustu egin. Redek barra egiten zuen, bere imitatuz kontatzen zidan. Nire alaba laborategiko laguntza jala. Nire Fred isakoa. Asko estimatzen duen. Zuen. Duela 10 egun ditzen. Ordu gehiago bolan. Zuzera ordu bat Berbet. Gura eta kizuak sentitu zuen. Lujo dago gozara. Bai. Nire bertan amorro handiagoa da beste zer baino. Ez dakit zergatik ari zinen dela. Eta ez dakit zerbaitetan lagunduko dizu. Baina nahi baduzu eskatu zure aitan nire erdi. Gustura izango nuke zurekin beste momentu bat. Bain garrantzizko zerbait daukatu dut. Ezkerik asko. Baina zuzara orain kontsolamendua behar duena. Kontsolamendua. Ez dut sekula lortu. Baina bizi emango dut behar izan ez gero nire zenarranen eriotza alferrikako izan ez da. Asanbladara noa. Ez dizue utziko parte hartzen. Nire hau aizteko. Garbitu inbiarko daute. Itxoi. Ez du merezi. Guri beti tokatuko zaigu galtzea. Egiten duguna egiten dugula. Duintasuna geratzen zaigu. Eta hori bai ezin dela inoiz galdu. Entzun? Inoiz ez. Ongiet hori hausarten, krubera. Hauze da gure bankua.
Baina jakizu. Hotza. Gogora eta deseroso batera. Ai, lasai. Espaldi ahaztu nuen. Zertzen sofa batean esertzen. Zuek ez dakizute zer lan egiten dugun gremioagatik. Bueno, venga! Asista! Eta juek ez dute zertarako balio! Baina zuek ez daukazue gaitasunik gauzak nik ikusten ditudan moduan ikusteko. Hortxe duzue zuen sektorean gertatzen dena. Begira zer gertatu zen orain dela 3 hilabete Filadelfian txoferrek greba egin zutenean. Eta non dago Filadelfia? Hemendik mila da? Ez. Ordu bete eskasera trenez. 2 ordu. Bueno, ba, 2 ordu! Ze asala du. Baina orain entzun diezaiogun esperientzia hori bizi eta hitz egin dezaken norbaiti. Mutilak, Filadelfiako greban parte hartutako gizon bat daukagu hemen. Lankidekin kalera atera eta jipoitu egin zuten, gainontzekoak bezala. Eta orain zerrenda beltzean dago. Horregatik etorri da hiri honetara. Seguru nago asko interesatuko zaizuela esateko duena. Zuekin Tom Clayton! Mutilak! Hona hemen norbait gauza hauetan esperientzia duena. Tom Clayton Filadelfiakoa! Mutilak, ez dita xola tisto egiten badidazue. Pentsatuko banu, guk txoferok, horrela pizka bat gehiago irabaziko geduela, nire burua zapaldu eta zatikatzen dutziko nizueke. Zuotako bat naiz. Oia gaur esan nahi dizuet, jarifatek arrazoi duela. Ez dira boste, ez te hiri honetan lanean ari naizela, baina zahalenak bezain onge zagutzen ditut hemengo baldintzak. Badakizue nola diren gauza hauek? Ez da beharrezkoa, zapata bat asko erabiltzea, non ez dutzen duen jakiteko. Fatek arrazoi du, gure buruzagiek arrazoi dute. Hau ez da grebara ateratzeko unea. Momentu egokia iritxarte, fruitua ez da zoitzetik erortzen. Zer da bila! Baina zer egiten duen emakume batek? Ea, mutilak, atera ezazu hemendik! Ez nau inor botako. Ezkonera astura sartu nuen nire familiari jateko emateko. Zine zenarraren azken kuotak ere horrekin ordaindu berrituen. Gaixo gonaren, taxi hartu zuen berriz ere eta enuen gehiago ikusi. Frankusa! Gogoratzen duzue. Beratik daukat eskubidea, hilabete amaiera arte, asanbladare bere izenean etortzeko. Nik atai batera dut izen hori. Clayton. Ratoi honen izena, Clancy da. Inguruko hauetako Clancy zarren aidea. Fruitua. Ia barrez lortu nahi zorien duduan. Hau ez da zure kontua. Zer uste duzu egiten ari zarela hemen? Zagabe bat salatzen ari naiz. Ez. Ez izut hori onartuko. Gurritu ere nire eskua gainan jartzen. Zer uste duzu? Utzi ingo dio dara dut zagabe hori, gezurretan jarraitzen. Badakizu zein dena. Enpresako espia da. Eta nor zara zu horrelako gauzak salatzeko? Nire senarrak 4 urtez ordaindu zuen bere kotizazioa sindikatu honetan. Eta provokatzaile honek ez du zertan honen etorri. Nik badakit zein den. Eta esan egingo dizuet.
Hobe duzu esan dauka frogatzea, bestela difamazio zaratuko zaitut. Froga mordoa dauzkat. Eira iso. Zergatik ez du hau ere. Andrea, gezurti hutsa zara. Nik sekule zaitut ikusi bizitzonetan. Biak, bi urtez ibili zen lotzagabe hau meategietan. Eta ikutu zituen, erakunde guztiak suntxitu zituen. 50 preso daude berari esker. Eta gero herrialde guztia gurutatu zuen. Itxas enpresak, ehungintzakoak, metalurgikoak, iskina guztietan ibili da. Eta momentu honetan... Hori gezurra da! Eta momentu honetan Bermanen erakundaretzat egiten du lan. Kolumbus kaleko rentzat. Gatazkak dauden aldiro, enpresei, greba ustailiak eta espiak bidaltzen dizkin horrentzat. Emakume honek asamblea dautzen nahi du. Lasai hori. Zizugu eta arropo begiratuko egiaztari bilatzen. Ez daukat diskutatzeko ezer. Idazkariak berak badaki nor naizen. Jakina badakiela. Badakizu ez zein den, utazen. Nik zu ez zaitut ezagutzen. Turrabi alda. 16 urtez, hori berdinean lo egin duguta. Nazkagaria, nire anaia da. Egia da hori? Hau eduk hemendik alde azkarra itia. Ez dela ari mapurtuko diateta. Zaitezte bera aurpegiarekin eta ez da zuen sekula aztu, Clancy! Lakorik etzen nuen esperde bat. Clancy familiaren zuaitzak ere. Fruitu ustelak ematen ditu. Emakume bat entzun berri duzu. Hor berean zaudeten asko, baino adore gehiago duen dama bat. Agian nik ez dute zerureko. Igual umean nintzenean saskatik erori nintzelako, eta ordutik batek daki. Ezen dakila mozkor hori. Isildu zaitez. Ongi etorri aldea. Egia esan, igual estropezu egingo du zerbaitek. Begia falta zaiteta. 9 urterekin galdu nuen. Fabrika batean lanean ari nintzela. Maskarari gabe. Han ez zuten alakorik ematen. Baina medaia bat balitz bezala daramat. Begi horrek esaten baitio mundu guztiari zein klasekoa naizen. Langile klasekoa. Sindikatuak ere, delegatuak genituen. Mota guztietako idazkariak, diruzainak, presidenteak, idazkari bidaiariak ere bagenituen. Baina haiek ez zuten kaio ikanketan. Ez, haiek, kutsin batzuen gainean jartzen zuten beraien epurditzak. Lasai, bideak, beste sindikatuak ari naiz. Badakit hemen ez dela horrela. Hemen ez. Gure buruzakiak txapeldu nutxaldia. Begira gure idazkaria urrunago joan gabe. Hori ez da gaurko gaia! Ez da gaurko gaia. Isildu egingo naiz orduan. Ez, itzegin dezala. Hori, itzegin! Esaten dizuen moduan. Buruzaki hauek zoragarriak dira. Ni ere sindikatuan afiliatuta nago. Baina gaur ezin izan du jarri bereizgarreri. Gauzarik errealena gertatu zen. Berokia pertsatik atera. Ta kea zeriola ikusi du. Ta badakizu zer gertatzen zitzaion. Su hartuta zegoela, bai, zeluloide zatia sutan zegoen. Ta badakizu zergatik. Hainbeste gorritu da. Su hartu duela azkenean. Lotxagarria, zer iruditzen zaizue. Isildu zaita ezkere! Inori esario hori asola! Bai, asola die! No beritu! Zengai, atzunak Baldarak! Erantzuna! Grebak egin dugulako gorri bat dugula. Agurren bat hartu beharko dugula ikur moduan. Badakizu ez
Badakizu ez zer den hau. Ezkerka da. Golpea maltraie zurean. Jainko arre, mutiletako batzuek ez daukagu jantzeko arkandorarik ere eta. Zer nahi dute patroiek? Gurekin kolonia nudista bat egitea. Ez barrega. Hau ez da txiste bat. Gure bizitza da. Zarete konturatzen txikitu egiten gaituztela pixkanaka. Aitatxoren alabek klubetako dantzaldiak egin ditzaten. Eta prentxan ager daitezen bitxiz josita, erreginak bezala. Eta hori gure odolarekin egiten da. Jok esan du, eriotza geldoa izatea, edo borrokan hiltzea da kontua. Zu bi, Frank, Jo, Edna, Ongi etorri. Linda, Ongi etorri zuere. Beste mutila, egin borroka gurekin. Elkar gaitezen langileak eta egin dezagun borroka. Nazkante iruzurgi hauek astoratzaile deitzen gaituzte. Hori ez da berria. Baina orain astoratzaile horiek gorriak dira. Nahi duten kolorearekin pinta gaitzatera. Baina egin dezagun zerbait lehenbailen. Ezin dugu ezkertiarraren zain gehiago egon. Behar bada ez da segura iritsiko eta pasatzen den... Zuek! Ezkertiarra aurkitu dute. Ezkertiarra aurkitu dutela. Nun? Garaje baten atzean. Bala bat sartu diote burua. Entzun duzuen esan gutiok. Entzun duzuen. Entzun kostatik kostara. Iparretik egora. Kaixo Ipar-Amerika. Kaixo Latinoamerika. Langileria gara. Odolezko anai arrebak. Ta erortzen garenean, jakingo dute mundu berri bat bilatzeagatik izan zela. Txikitu gaitzatela. Egiaren izenean hilko gara. Eta landatu ditzatela fruitu arbolak. Gure errautzen gainean. Eta, zer erantzungo dugu? Greba! Tuago! Greba! Greba! Etorkizuna eskatzen du. Ez dut eskatzen errukirik. Nire etxean hotzik ez pasatzea eskatzen dut. Ez dut eskubiderik eskatzen, nireak dira. Justizia eskatzen du, ez barkamena. Ez dut beste erregerik eskatu. Lo, lasai egitea eskatzen dut. Ez dut eskatzen merezi ez dugun ezer. Etxeak, eskolak, ospitalak eskatzen. Ez dut karitaterik eskatzen. Jende zintzodun gobernu bat eskatzen du. Ez ditu nahi zuen milioiak. Lan duin bat, nahi dut. Entzun gaitzatela nahi dut. Ez ditut nahi zure milioiak. Mundu hau aldatu nahi dut. Erabakia ahal izan nahi dut. Ez ditut nahi zure milioiak. Gizatasuna nahi dut. Miliorarekin bukatu nahi dut. Ez ditut nahi zure milioiak. Amets egin ahal izatea nahi dut. Ez ditut nahi zure milioiak. Ezkerterraren zain estrenatu zen garaian, Protesta beste batzen ondorengo hau. Orduan, gaur egun bezala, lana eskatzen dute. Bizitza duina. Omenaldi bat egin nahi diegu garaiartako nekazatzaileei. Gaur egungo langabetu guztiei. Deseabetu guztiei. Babesik gabeko hiritar guztiei. Garaia hauetan aukera bat exigitzen duten guztiei. Beraientzat, kanta hau.